Kaixo, ni Vladimir Putin naiz, galtzerdi errusiar guztien presidentea, eta nire anaia Bobi da. Kaixo, Bobi naiz. Oso laguna gara, baina beste lagun asko ere baditugu. Kezi, Josemar, Mari Jose, Zibaiper, Palas, Purlifanta, eta askoz gehiago. Bioi gehien gustatzen zaiguna, abestia da, ez da Bobi? Bai. Eta bukaeran abesti bat abestuko dugu. Bai. Ez dut emazteik eta bakarrik bizi naiz, baina laizter nire anaia Bobirekin biziko naiz, nire etxea noski, nire anaia Bobi zubi azpian bizi da eta. Orain kontatuko dizue nola amaitu zuen zubi azpian bizitzen. Nola oso zoroan nengoen txikletan gastatu nuen diru guztia. Hori ez zira zure esan lotxagabea! Gastatu dut diru guztia txikletan! Eta etxea zer? Apostotan da dugu. Hori da lotxagabea zeldena eginda, etxea postatzen duzu? Bai, ikusi, ez dut lan hori. Bueno, guazen abestia bezala. Maite zaitu